Aupa entzule maiteok, gaur berriro gara zuekin hirugarren mailako ikasleok egiten ari garen Galdegaztelupe programaren saio berri bat eskaintzeko prest. Gaurko honetan Gabonekin zerikusia duen beste gai batekin gatozizue. Gabonetako emakumekoen futbol txapelketa hain zuzen ere. Orain dela urte batzuk sortu zen gure baiaran ekimen hori neskei aukera emateko futbolean aritzeko. Baina zergatik neskena, zein egunetan izango da urtean, zenbat talde egongo dira, zenbat partida jokatuko dira, egongo da Superligako talderik? Galdera hori erantzuteko Gorka Gabilondo txapelketaren arduradunetako bat ekarri dugu bertara, baina hasi aurretik Gorka aurkeztuko dugu, ikus-entzuleak bera zein den jakiteko. Gorka Gabilondo Arizmendi Kirol Elkarteko hartunaduna da, atoniko kidea da eta gaur egun Almenen ematen ditu klasea. Nola sortu zen txapelketaren ideia eta zergaitik? Bueno, honen historia esan beharra dau, undala 14 urte geratu ziren 10-15 bat neskatia talde bakarra futbolian jolasteko, futbol sortzixian, eta hortik aurrera hasi ginen lanian, taldeko puruak eta gehituz eta bueno, nola baitxe Gabonetan ero aztezen dutan, txapelketan bat jolasteko aukeraik etzauen bere egunien, hori indala 14 urte ero. Orduen pentsau gauen, zergatik ez guk bertan txapelketat antolatzia, eta holan gure neskak aukeri eukiko zaion jolasteko, eta bide batez be, nesken kirola bultzatzeko. Eta nori sortu zitzaion ideia hori? Bueno, ideia pertsona bati baino, bertan inguruen gabitzenok orduen garai horreitan, eta inguruen geneuken gurasuak eta probat lehen Burdeosea faten ginen, mutilekin, mutilen txapelketea garriki gote esan, orduen utzunia geuken nesketan ez geukela nora joan, orduen eura hau animo duzuzkun bertan antolatzera. Eta zergaitik da nesken txapelketa? Mutilen txapelketak asko daude edo? Bueno, gaur egungo realidadea eta oindala 13 urtekoa oso desberdina da. Gaur egun dauz kirol modalidade desberdinetan txapelketa asko. Euskal Herri mailan eta Mediterraneoen eta bertako jende asko urten itzen dau. Mutiena neskena, garaia hortan neskei impulsua emuteko sortu zan, aipatu dut nolan mutilekin Burdeosea faten ginen, eta batez be, utzune hori beteteko. Horregatik, antolatu gau neskena eta jarraitzen dugu antolatzen neskena. Zenbagarrena da? Aurten da 13garrena. Hasi baten antolatzen gauen Almeneko kanpo futbolian, eta klaro, endala 13 urte, Gipuzkoan mailan be, jarba artifizialeko futbol zelaixak etzien basazen, baina asko etzazen. Azkenengo 10 urtiak, 8 urtietan ingie. Eta gu areitan jolasten gaben. Baina, klaro, urtiak aurrera fanala, pentsago gaben, hobeto izango zala, atxabaldago kanpo futbolien jolastia, ze Almenekoa etzagoen jolasteko moduen. Arizmendik antolatzen du, baina laguntzarik izaten duzu? Laguntza hundixena da, lehen esan duten moduen, guraso honek, Burdeoseko bidaiak eta antolatzen zaudenak, eta nesken txapelketako eurak ez euskun, laguntzeko presa zela, lehenko impulso eurak emun zaudien, eta gaur egun eurak jarraitzen daue. Guk lekipoa deitzen dut zau, eta eurak arduratzen die sukaldeko gauzak, eta beste antolaketako beste gauza batzuk. Eure barik ezin esko izango litzake, hau itxia, gero bertan egunerako beste laguntzailea asko etortzen die, eta erot laguntzaile ekonomikoak eta esango bauke dala atxabaldeko udaletxiak, diru aprobatzen dute duzkula eta instalazioak izten duzkula, etxelan, berdin, kopresik, ederlanek,
Kabas Almiralek, Eguzkik, Ekin, Atronek, eta ez da baten bat itxi duten arriskutsu izaten di. Zerrendatzi. Baina baitxe be udak egiten duzkun disponibilitatea kanpo futbola erabiltzeko eta batez be tabernia bi egun horreitan lagaitzen duzku eta horre nolabait be gastuentzat diru bat ataten du. Noiz izan ohi da txapelketa? Normalian, beti izaten da 30an nesken txikinena, bai, gaztetxuena, eta 31an apuro profesionalena, bai? Primeran eta jolasten da Realak eta aurten izango da abenduako 29 eta 30an. 29an gaztetxuena eta 30an nagusi zen txapelketie. Zeineko neskak parte hartzen dute txapelketan? Bueno, 29an parte hartuko duenak izango dira alebinak, infantilak eta kaetiak, bai, orduen alebinak, kalkuluta 11 urtetatik aurrera da, bai, 10-11, bai, posgarren mailatik aurrera, eta hortik aurrera, ja, adin guztixak, bai, DBH laugarren maila arte, bai, orduen, eta urrango nien noan seniorra dien, 10 urtetatik aurrerako neskatia. Egongo alda Superligako talderik aurten? Egon ningoa Superligan da bien talde bat egongo da Reala izango dana, Reala lehen laguntzaileak eta apur bat eipatuztasun nien, laguntzaileen eta importantienetarikoa Reala, bai, ze euren babesak emuten duzku eta euren urteo etortzen die, eta nola baitxe emutentza prestigio apur bat txapelketia, bai. Esan infantietan be Reala etortzen dala azkenengo urteetan, eta urten be egongo dala, bai, DBH-ko taldean. Eta galderia zan, Superligakoa, bai, Reala egongo da, Atletixa azkenengo urtien, aurreko urtien esan etorri eta urten be ezingo da etorri, bai, honek eukitzen da bina azua da kalendaixua. Ja oso, profesionalizauta duke igual kalendaixuak diru kontuak ez, baina kalendaixua bai orduen, euren oporrak eta euki izaten da, Reala etorriko da bigarren taldiaz, bai? Eta gero hirugarren taldia izango da Ibarra. Pasa urtean Añorga etorri zan, eta urten ezin izen dago etorri, eta etorriko da Ibarra, dagoela bigarren mailan, kategoriaz igotzeko aukera hundixen. Zenbat talde jokatuko dute? Guztira, 3 kategoriaz ugatatzeko txapelketan, kategoria bakoitzen 8 talde hartzen dago, orduen 24-26 inguru talde parte hartuko da. Oinon, guztiz danak zehaztuta estaz, geixena bai, fantaja talde bat ero bai esku esatuzten, baina hori, 24-26 talde hartu. Eta zenbateko denborako partiduak izango dira? Partido txikitxo izaten die. Nolan, kanpo futbol bateaz bi kantxa itzen dien, orduen partiduetik 20 minutuko tartiak, bai, eta deskantzo barik. Bai, aldaketak egin likien nahi dauen beste, baina jarraitzen 20 minutuak, bukatzen da, beste partidua, beste partidua, begolan, goizeko 9 territatik hasi eta atzaldeko 6 terrik. Ibarrako zelain izango da? Bai, atxabaldan Ibarrako futbol zelaixen. Eta egiten alduzu rifaren bat? Bai, 29 bat eta 30 bat ingo, hotza jarriko, bere urde azpikuaz, ardabakin, eta normalien eukoten da produktuekin, 29 bat eta 30 beste bat. Zenbat pertsonen altean antolatzen duzu txapelketa? Kopuruz, ez dakit, guztira, egunian bertan, 20 bat egongo gare, 29 eta 30, 20 pertsona, rifak saltzen, tabernan, arbitretan, aldagelak eta gestionetan, horren ingun, 20 bat egongo gare, diegunetan. Zenbat partida izango dira txapelketa osoa? Mordo bat, buruz ezingo naukeza, baina orduan jolasten badea alde baten 3 partido eta 2 alde die, 6. 50 60 partidu inguruan.
jolastuko dira. Gutxua bera. Zenbat denbora entin dau txapelketa zua? Ba, goizeko 8 inguruen etorriko lehengoko taldiak, aldatzera taulan, eta lehen komentatu 9 territan, baina segun taldean kopurua bera eta igual 9 hasi izeten gare, orduen, ba, goizeko 9 infantiak egikoa 12 terriak arte, ondoen sartuko di kadetiak, egongo dila ordu batetatik 3 terriak arte, 3 terdi laurak, eta gero alebinak. Lauretatik, 6 territara, 7 arte. Urte guztietan txapelketa berdina da. Bai, formatua beretsua, itzen dugu jardunaldi baten gaztetxoen txapelketia, eta hurrengo beste egun baten, nagusi zen txapelketia. Pasabitzen da, igual triangularra izizetia eta partido bakarra, selezinua Aralan kontra, baina kuadrangularra jolastu izen da, urte batean, baina, bueno, normalien formatu izaten da triangularra eta edo gaztetxoen txapelketia. Ze izango da, 11 kontra edo 8 kontra? Gaztetxoena izango da, futbol sortixan, orduen 8 aurka, eta kanpixoan nahi den beste. Eta gero nausixen partidua, partidu ofiziala 11 kontra. Partidak ikusteko ordaindu behar da. Ez, sarrea doako iziten da, bakarri, hotzaria saltzen, testia goten gare rifa saltzen, eta, sartzen dienak, rifatxon bat egozten hobeto. Después erosten, anima duixela, eta listo. Zerbait berri egin behar duzue? Nola? Zerbait berri egin behar duzue? Aurten berrixia ez du ingo. Zeia igazin gauen. Igazko nobedai izen zan, nausixen triangularra nostien luntxa eukitze zabien, eta gero, fatezen bakitza bere etxeaz. Eta igaz, ingaun paia erraldoi bat. Honek, lehen esan duten guraso honek, paia itxen dituzte, eta igaz, kanpo futbol ondu din, izabien 2 paia erraldoi, eta aurten be, euraldisa laguntzen buzku, kanpo futbol ondu din, ongo die paiak itxen. Eta bukatzeko, zein da zure talde favoritua txapelketa irabazteko? Hombre, nausixetan, normalena izango litzake erralak iraztea. Ez da gehitzi. Eibarra, ondo doia, eta hemengo taldea be, futbolin oso ondo itzen dau. Baina, holan, a priori, favoritotza reala da. Eta gero, gaztetxoen txapelketan, alebinetan, Ibarra normalien neko fuerte izaten da, infantietan, bertako ekipua, oso gogorra eta lehiakorra, eta, goizien ongo di, eta kaetietan, goierri gorri, ero, olako, talde batek, tolosak, ero. Eskerrik asko Gorka gurekin egoteagatik. Badakizue ikusentzuleok. Abenduaren 30ean zita bat duzue Ibarra futbol zelaian. Agur eta hurrengora arte.